18. Atala. Pertsona orok, pentsamendu, kontzientzi eta erlijio askatasunerako eskubidea dauka. Eskubide horren barne dago, erlijio edo sinesmena aldatzeko askatasuna, eta baita, norbere erlijioa edo sinesmena bakarka naiz taldean, jendaurrean edo pribatuan, irakaskuntzaz, jardueraz, kultuz eta aginduak gordez azaltzeko askatasuna ere. Jostein Garderren ipuin saltzailea eleberriko pertsonaietako batek honako hau dio une batean. Agian, egunen batean, pentsamenduak kontrolatzera iritsiko gara, baina nekez lortuko da inoiz pentsatzeari uztea. Pentsamendu, kontzientzia eta sinesmen askatasuna oinarrizko askatasunak dira. Larrieldi egoeratan ere ezin dira eten. Gainera, eskubide berak dauzkate erlijioren bat praktikatzen dutenek eta erlijiorik praktikatzen ez dutenek. Beste alde batetik, inor ez da baztertu behar praktikatzen duen erlijioagatik. Eta ez da behartu behar erlijio batean izena ematera. Ni konbentzituta nago, iritzi politikoen eta erlijio sinesmenen arteko gatazka konpontzeko bidea, ideien errespetuan, sinistunen eta sinesgabeen ideien errespetuan aurkituko dugula. Entzun, iritzia eman eta errespetatu, hori da nire ustez izan beharreko jarrera.